Berdintasunaren legea, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren legea aurrera pauso galanta da. Nik esango nuke ez estatu mailan, baizik eta Europa mailan ere oso lege aurrera zalea dela eta haratago doan legeetariko bat. Lege honek suposatuko du ez bakarrik denok aldarrikatzen duguna, emakumeok eta gizonezkoak berdinak garela, baizik eta hori lortzeko, errealitatean berdintasun hori lortzeko aurrera pauso konkreto batzu ematera behartzen ditu bai administrazioa eta bai gizartea. Beraz, gauza bada berdintsuak, berdinak garela aldarrikatzea eta beste gauza bat oso diferentea, hori lortzeko tresnak jartzea, pauso konkretuak ematea eta hori da azken finean berdintasun legea egiten duena. Guk uste dugu berdintasun lege berriak jauzi kualitatibo bat suposatuko duela, azken batean orain arte hitz ponposoetatik haratago, Nafarroan indarrean zegoen legea, 2002koa, erabat zaharkitua zegoelako, ia garatu gabea, eta momentu honetan, bizitzaren jasangarritasunaz hitz egitea, lan produktiboa eta reproduktiboaz aritzea, eta administrazio publikoei legeak egozten dizkien bete beharrak gure ustez urratsa izango dira. Urratsa izango dira, beste alde batetik ere, teoria feminista jasotako hainbat kontu barne biltzen dituelako, administrazioan ere berdintasun unitatea garatzeko bide oso bat planteatzen duelako, formazioari dagokionez hainbat esparrutan berdintasunean formatuko den langileria ere bermatuko duelako urte gutxiren buruan, eta azken batean plan estrategiko bat ere egitera behartuta egongo delako Nafar gobernua urtebeteko epearekin. Iruditzen zaigu hori dela bidea, azken batean administrazioak gero eta bete behar handiagoak hartzea eta eginkizun gehiago izatea emakumeon eta oro har jendarte osoaren eskubideak bermatze aldera. Lege honekin eta beste batzukin ere bai, zeren baita ere egun berean, pleno berean, foru berria onartu genuen, eta foru berria nolabait ere berdintasun legearekin lotuta dago, zeren foru berriak egiten duena da Nafar gizarteak eman dituen aurrera pausoak lege bihurtzea. Ohituraren gainetik edo esango nuke ohiturarekin batera, zeren gizarteak egiten duena azken finean ohitura bihurtzen da. 4 urte hauek egonkortasuna batez ere erakutsi dute. Gobernu bat onartu genuen, akordio programatiko baten gainean eraikita, 4 erakunde oso ezberdinek sinatutako akordio programatiko baten gainean eraiki genuen gobernua, eta adostasun horrek, akordio horrek gobernuari egonkortasuna eman dio. Aldaketaren aldeko egonkortasuna, 4 urte izan dira, 4 aurrekontu onartu dira, eta onartutako lege guztiak 4 erakunde diferente hoien artean onartutakoak izan dira. Beraz, egonkortasuna, hazkunde ekonomikoa, eta hazkunde ekonomikoarekin batera, hazkunde soziala. Nik beti esan dut, hazkunde ekonomikoa beharrezkoa dela, baina hazkunde sozialerako baldin ez bada, zertarako nahi dugu hazkunde ekonomikoa. Eta beraz, horrela laburtuko nukenik 4 urte hauek. Akordioa, adostasuna, egonkortasuna, hazkunde ekonomikoa eta hazkunde soziala. 4 urte gogor izan direla esango nuke, baina aldi berean politak aldaketaren lehenengo legegintzaldia burutu dugun heinean, ezta? Bagenekien ez zela erraza izango, eta 4 urte hauetan adostasun handiak lortu ditugu, akordio programatikotik hasita, eta gero garatze bidean ere lortu dugu 4 aurrekontu onartzea, ia 100 lege onartzea, eta azken batean urratsa handia ematea jendartearen personen eskubide sozialak lehenik eta behin bermatzeko edo urratsak emateko. Energia handia inbertitu dugu aurreko legegintzaldietatik eta UPNren gobernuetatik zetozen murrizketak iraultzeko, eta hasi gara oinarri batzuk jartzen
bizikidetza eredu demokratikoago bat eraikitzeko eta aldaketaren bigarren fase batean, alegia bigarren legegintzaldi horretan, maiatzetik aurrera, behin hauteskundeak pasata, gure ustez eta gure desioa hori da, horrek bidea izan dezan, ezta? Momentuz, irauli egin ditugu hainbat eta hainbat murrizketa, beste eredu bat lantzen hasi gara, eraikitzen hasi gara, baina oraindik bide luzea dago egiteko, eta baita ere, ezberdinen arteko lankidetza horretan, desadostasunak ere kudeatzeko, ikasi egin dugu, baina horrek ere etorkizunean bere bidea egin behar du. Baina oro har, EH Bildu gisa, esan dezakegu gure ustez legegintzaldia oro har positiboa izan dela. Beno, epe laburrera nahiko gatazkatsuak izango dira, argi dago. Aurre kanpaina konkretu batean gaude, hori bukatutakoan beste aurre kanpaina batean sartuko gara, hauteskunde orokorrak edo generalak dauzkagu hain laburki, gero hauteskunde foralak eta municipalak, beraz, bi hilabete hauek nahiko gatazkatsuak. Hilabete hauetan noski denok dauzkagun gure diferentziak markatzen saiatuko gara, ni horren gainetik nik uste dut lortutakoa ere argi eta garbi utzi behar dugula, eta lehen esan dudan bezala adostasuna, akordioa eta egonkortasuna direla guk lortu ditugun helburuak. Hilabete horiek pasata, gobernu berri bat irekiko da Nafarroan, guk espero dugu noski geroa baik lideratuko duela gobernu berri hori, eta gobernu berri horren bitartez aldaketan sakonduko dugula, eskubide sozialetan sakondu egingo dugula, hazkunde ekonomikoan eta hazkunde sozialan sakondu egingo dugula, eta Nafarroa integratuago bat, kohesionatuago bat lortuko dugula. Beraz, lan itzela, baina aurre egingo diogu. Gustora gainera. Behin legegintzaldi hau amaituta eta ziklo elektoral luze bat aurrean daukagunean, datozen hilabeteak segurazki nahiko gogorrak izango dira, dialektikoki, ereduen arteko talka oso argi irudikatuko da, eta ikusten dugu, eskuina batuta, Espainia gehiago eta Nafarroa gutxiago, alderdi sozialistak burua atera nahian, beti bezala, baina erregimenetik eskua askatu gabe, eta beste aldean, aldaketaren aldeko indarra. Gure ustez, bi aukera besterik ez daude, eta ziklo elektoral osoan, bai Espainiako hauteskundei begira eta bai Nafarroko hauteskundei begira, atzera egitea dago edo aurrera egitea. Eta guk argi dugu, aurrera egiteko apostua egiten dugula. Eta egun 26 parlamentarioren arteko gehiengo zabal eta anitz horrek aurrera egin behar duela. Eta hori dela, aukera bakarra aurrera egiteko. Eta beste formularik edo norbaitek pentsatzen baldin badu, hori izatekotan elitzateke izango aurrera egiteko. Beraz, datozen hilabeteetan eredu horien arteko talka agerikoa izango da, batzuek aldaketa oztopatzea beste helbururik ez daukate eta kanpaina osoan horretan kokatuko dute, eta geuk aldiz aldaketak aurrera egin dezan. Eta horren baitan, aldaketa horren baitan guk badaukagu konbentzimendu bat, eta bada EH Bildu gehiago, aldaketa gehiago izango dela. Eta EH Bildu indartsu batek bermatzen duela aldaketa indartsuagoa eta seguruagoa. Autogobernua da, urte hauetan lortutako guztia ziurtatzen duena. Horregatikan, momentu honetan, alderdi espainolistek, eta baita ere zoritxarrez, Unión del Pueblo Navarro delakoak, autogobernuaren kontra doazenekin, foruen kontra doazenekin bat egin duenean, guk autogobernua aldarrikatuko dugu. Autogobernua aldarrikatzen jarraituko dugu. Autogobernu soziala. Argi dago, Nafarrontzat autogobernua izan du dela politika soziala egiteko izan dugun tresnarik hoberena. Ez daukagu, ez dakit, beste erkidegoekin konparatu besterik. Guk aurrera pauso galantak eman ditugu, murrizketak rebertitzen, eskubide sozialak sakontzen, eta hazkunde ekonomikoan ere sakontzen.
Eta hori izan du da autogobernuaren erabilera sozial bat egin dugulako. Eta horregatikan esaten dugu adibidez kanpaina honetan Navarra no se toca, nik Nafarroa. Autogobernuaren bitartez guzti hori lortu eta sakondu dezakegulako. Kanpotikan etorriko dira eta baitaren Nafarrotikan UPN hor dago, saku berean sartzen dut, autogobernua privilegio bat dela eta ez da privilegio bat, gure eskubide bat da eta estatuarekiko daukagun harremanaren funtsa gainera. Estatuarekiko daukagun harremana, Nafarrok, harreman bilateral eta berdintasunean oinarrituta izan behar du. Horrela ez bada, hori ez da izango gure autogobernua. Hori defendatzen jarraituko dugu. Beraz, lan bikaina eta itzela ere aurrean daukaguna, baina frente egingo diogu. Bueno, aste honetan Alderdi Popularreko buruak Pablo Casadok baieztapen bat egin du, eta bada Guardia Zibila eta Polizia Nazionala erreferentziazko poliziak izango direla, lehentasuna izango dutela Espainiar Estatuan dauden gainontzeko polizien gainetik, baita foru poliziaren gainetik ere. Gure ustez horrek adierazten du alde batetik olatu birzentralizatzaile horretan beste urrats bat ematen dela, eta bigarrenik UPNek utzi egin diola Alderdi Popularrari bere bidea markatu dezan. Oso ongi dakite, Nafarroan momentu honetan badagoela gehiengo politiko bat, trafiko eskumena esate baterako Espainiako Ministerioari eskatu diona. Alegia, badagoela postu politiko bat, foruzaingoak geroz eta eskumen gehiago izan ditzan, trafikotik hasita, eta horrek progresiboki eta urte batzuen buruan ekarri beharko lukeena dela Nafarroako foru poliziak eskumen osoak izatea. Eta horrek derrigorrez ekarri beharko luke Polizia Nazionala eta Guardia Zibila Nafarrotik alde egitea. Azken batean, guk eredu esklusibo baten aldeko apostua egiten dugu, iruditzen zaigu hori dela momentu honetan Nafarroako gehiengo politiko eta sozialak eskatzen duena, eta guk horren alde lan egiten jarraituko dugu. UPNek bere momentuan ere, bai trafiko eskumena eta bai foruzaingo integral eta eskumen osoak izango zituena defendatzen zituen. Momentu honetan garbi dago bere sigla ez ezik, bere proiektu politikoa ere alde batera utzi duela, eta Casadok Madrildik agintzen diona zer pentsatu eta zer defendatu behar duen.